bueno, azkenean mobilizazio hau deitu izan dugu ez, bai gazteok sortutako edo izan da, ba, euskararen egoerarengatik kezkatuta geundelako, baina hasieratik ipini gara euskalgintzarekin kontaktuan, harremanak egin ditugu, lankidetzan aritu gara ez, ikusten genuelako mobilizazio hau izan behar zela inflexio puntu moduko bat ez, bai, euskararen egoeraz jakinarazteko, ze uste dugu, azken boladan igual, eman dela asimilazio moduko bat, gauzak ondo daude, eta ez da egia, gero eta ez dakit gero eta gehiago, baina larria da egoera, eta ordan uste dugu, bai, herria aktibatzeko eta antolatzeko momentua dela, eta aldi berean, herriak ba, eskatzeko ez, eta exigitzeko neurri, egiturazko neurri batzuk, egoera honi aurre egiteko. Nik aurre bi hitz ekarriko nahiko nituzkiona, ilusioa eta inflexioa. Ilusioa berriz ere Donostiako kaleak beteko ditugulako ilusioz, baina determinazioz. Euskaraz bizi nahi dugula aldarrikatzeko eta euskaraz bizitzea gure eskubidea dela lau haizetara zabaltzeko. Baina hori guztia esan bezala ilusioz egingo dugu. Ilusioz eta hau benetan esan behar dugu ikusten dugulako euskararen katea ez dela eten. Gazte euskaltzaleen sareak determinazioa erakutsi duela euskararen borrokarekin aurrera egiteko eta beraz euskararen kate begi sendo bat izango dugu hemendik aurrera. Iruditzen zaigu gaurko eguna zagititza historikoa den, baina benetan euskararen historian argazki hau gorde beharko dugu. Eta inflexioa, Begoñak esan duen bezala, gaur egun oraindik Euskal Herrian ez dago euskaraz bizitzerik. Eta horretarako beharrezkoa da, behingoz, hizkuntza politikak berrikustea eta euskaraz bizitzeko eskubidea ahalbidetuko duten politikak alik eta arinen abian jartzea. Horretarako bildu gara hemen, batasunetik, bateratasunetik eta aldarri batgarrarekin. Euskara aurrera.